itzuli honetan berriz ere euskaldun hoi eta aurten bazirudien geroz eta hurbilago ginela irabazteko, baina aurten ere ezin izan dugu irabazi. Nola junda azkeneko etapa hau? Bai, bueno, nik uste dut azkenien hor, igual gitzela, ez dakit, 5-6 txerrendulari irabazteko aukerakin. Agian igual ni Jaume baino bigilago hau nauen, eta orduen berak eukida aukera horri aurrera fateko hasieratik ja lehenengo mendatean ja fanda aurrerutze. Guretako oso egoera ona zen, zeni atzetik nauen itxoitzen zepaseta zen ikusten. Eta berak aurretik zauken bebai taldekidiek eta oso ondo indo aurrera eta azken hori ikusi, buelti irabazi azkenien. Nola baloratzen duzu zu pertsonalki? Kostatu zaitzu pixkatu da berri hau, irabazten hasi zinean, baina sentsazio onak izan behar dira itzuli honetan onenekin topatu ostean. Bai, azkenien, azken hilabete hauek onak eukidot, oin uste dut puntotxo bat gehiago hartu dutela. Azkenien generalien 5garrenak geratu naz, baina niretako errendimentua oso izan da. Eta hori goguekin hemendik aurrera aurkitzen duten garaipen hori, ez? Zorionak. Eskerrik asko.